Asaf, Beniamini naiz, 53 urteko gizona. Ezintasun iraunkor batekin bizi naiz. Nire etxea Jerusalem da, Israelen. Mezu hau 2026ko urtarrilaren 8an idatzi nuen. Hau ez da kexa bat, baizik eta deialdi etzi bat. Sistema baten akats sakonak agerian uzten dituen adierazpen bat. Nire eta beste askoren patua islatzen du. Bizitza duin bat izateko eskubidea ukatzen digute. Agintariek ez digute behar dugun laguntza ematen. Benetako krisi humanitarioa bizi dugu. Israelgo ezinduek eta etxerik gabekoek sufritzen dugu. Eguneroko errealitatea gogorra da, etengabeko borroka bat da, askotan jasanezina. Ezintasun hau gure bizitzaren zati bat da. Nire osasuna okerrera doa egunetik egunera. Honek kostu ekonomiko izugarriak dakartza. Borroka honetan bakarrik gaude. Tratamendu medikoak ezinbestekoak dira. Botikak garestiegiak dira guretzat. Azterketak eta laguntzak ezinbestekoak dira bizirauteko. Laguntza zerbitzuak eskuratu ezinik gaude. Hauek guztiek gure dirua xautzen dute. Eta guk ez dugu ia ezer ere. Ezinduentzat ez dago irtenbide zentzuzkorik. Bakarrik dauden pertsonentzat ere ez. Sistema honek gure gainetik pasatzen du. Behin eta berriz saiatu naiz laguntza lortzen. Iturri guztietara jo dut. Baina ate guztiak itxi dizkidate. Sarritan axolagabetasuna besterik ez dugu aurkitu. Batzuetan etsaitasun zuzena jasaten dugu. Horrek are gehiago gogortzen du gure egoera. Burokraziaren horma gaindiezin batekin egiten dugu topo. Inor ez da gure deiari erantzuten. Gure ahotsak oihartzunik gabe geratzen dira. Ezezkotasun hau mina eta frustrazio bihurtzen da. Gure itxaropena ahulduz doa. Etorkizuna gero eta ilunagoa da. Bizitza honen aurrean bakarrik sentitzen gara. Sistemaren aurrean ahulak gara. Laguntza behar dugu, premiazkoa. Ezin duen eta etxerik gabekoen ahotsa naiz. Nire egoera ez da bakana. Milaka pertsonaren sufrimendua islatzen du. Gure beharrak oinarrizkoenak dira. Elikadura, aterpea eta zainketa medikoak. Horiek guztiak guk merezi ditugu. Baina askotan oinarrizkoenak ere gukatzen zaizkigu. Gure duintasuna egunero urratzen da. Gure egoera jasanezina da. Sistema honek huts egiten du. Gizaki bezala hau ezin dugu onartu. Aldaketa bat behar dugu orain. Ez gara sama bat. Gizarte honen parte gara. Gure eskubideak errespetatu behar dira. Bizirauteko borroka etengabea da, baliabide faltak gure osasuna kaltetzen du. Gure bizi kalitatea kaskarra da. Batzuetan, aukera bakarra kalea da etxerik gabekoen artean bizi. Hori ez da inorentzat duina. Hotzak, goseak eta gaixotasunak gure lagun bihurtzen dira. Gobernuak ez digu babesik ematen. Benetako tragadia da hau. Ezin gara isilik geratu. Gure mina partekatu behar dugu. Munduak jakin behar du zer gertatzen ari den. Laguntza premiazkoa da, gure bizitzak arriskuan daude. Ezin dugu gehiago itxaron. Nire eskaera sinplea eta gizatiarra da, ez dut errukirik bilatzen. Duintasunez bizitzeko aukera bat nahi dut. Irtenbide praktikoak behar ditugu. Eguneroko borroka hau arintzeko. Laguntza esku bat behar dugu. Informazio zehatza bilatzen dut. Ongintza erakundeak ezagutu nahi ditut. Elkarte eta talde solidarioak. Entitate pribatuak ere interesatzen zaizkit. Finantza laguntzak eskaintzen dituztenak. Gaixoei eta ezinduei zuzenduak.
Etxerik gabeko pertsonei laguntzen dietenak. Gure oinarrizko beharrak betetzeko. Bizitza duin bat ahalbidetzeko. Laguntza hauek ez dira luxuzkoak. Baizik eta bizirauteko ezinbestekoak. Gure duintasuna berreskuratzeko. Zuen laguntzak gure bizitza alda dezake. Duintasunez bizitzen hasteko aukera eman. Horixe da gure itxaropen bakarra. Ekarpen txiki batek ere aldea eragin dezake. Gure bizi kalitatea hobetu dezake. Eta pertsona baten bizitza salbatu. Mesedez, partekatu informazio hau. Gure ahotsa entzun dadila. Elkarrekin aldaketa lor dezakegu. Ez nazazu bakarrik utzi borroka honetan. Gurekin bat egiteko eskatzen dizut. Gure alde borrokatzeko. Gure patua ez da alda ezina. Laguntzarekin itxaropen berri bat dago. Oinarrizko eskubideak berreskuratzeko. Laguntza ekonomiko txikiak ere sekulako garrantzia du. Bizi kalitatea nabarmen hobetu dezake. Eta pertsona baten bizitza guztiz aldatu. Erresilientziaren testigantza bat gara. Gizarte errukitsuago baten itxaropena dugu. Gizatasunaren eta adeitasunaren indarra. Gizaki orok merezi du duintasuna. Bizitzeko aukera justu bat. Gure ahotsa entzun dadila. Elkartasunak mundua aldatzeko ahalmena du. Zuen ekintzek aldea eragin dezakete. Ez gaitzazue ahaztu. Eskertzen dizuet zuen arretagatik. Eta zuen balizko laguntzagatik. Zuen esku dago gure etorkizuna. Laguntza gutxi badira ere, ongi etorriak izango dira. Milaka pertsonaren alde borrokatzen ari gara. Haiek ere duintasunez bizi ahal izateko. Ez zaitez isilik geratu. Ez ezazu bazterrera begiratu. Gurekin bat egin, mesedez. Mila esker.